Bueno, ariketa honetan planteatzen dira atal bakoitzean modu desberdinak oreka apurtzeko. Irakur dezagun kontu handiz, ariketa honek esaten duena. Oreka hau ezaguna duzu, fosforo pentakloruroaren disoziazioa da, eta fosforo pentakloruroaren disoziazioa, era honetan geratzen da fosforo trikloruro eta kloro gasa emanez. Temperatura batean, ez dute aipatzen ze temperaturatan, 10 litroko ontzi batean gertatzen da oreka hori. Kontzentrazio hauek agertuz. Argi daukazu, kontzentrazio hauek direla zein unetakoak. Kontzentrazioak ematen diren hauek. Irakurtzen badozu, ondo, oreka hau temperatura batean gertatzen da eta honako kontzentrazio hauek agertzen dira. Beraz, kontzentrazio horiekin, 3 kontzentrazio horiekin, edukiko genduen orekako konposizioa. Hau da, horrekin ematen digutena da, kontzentrazioak orekari dagozkiona. Orekako kontzentrazio horiek, emandakoak, eramaten gaitue nora, zuzenean kafe idaztera. Kaferen adierazpena idatzita, berretzaile guztiak batekoak izanik, ordezkatzen ditugu emandako kontzentrazio horiek, eta lortzen dugu kafe unitatea adierazita, delta N bat denez, kontzentrazioa mol satelitro berbat dugu. Bueno, errez kalkulatu dugu zein dan oreka konstantea aipatzen dan temperatura horretan. Ez da zehazten zein dan temperatura. Baina esaten da, orain, arrazoitzeko, beheko kasuetan nola desplazatuko dan sistema eta zein izango diren oreka lortu ondoren kontzentrazio berriak. Ez dute inun esaten temperatura aldatzen danik ala ez. Suposatuko dugu ez dela aldatzen. Horregaitik erabil dezakegu gure kafe hori lehen lortu duguna. Normalian hori aurkituko duzu olako ariketa guztietan. Temperatura, normalian baino esango dut beti, bai? 2 mol gehitzen direnean, temperatura ez badaldatzen. 2 mol gehitzen dira, zer egin behar dugu, lehenengo aipatuko dugu letxatelierrena, eta esango dugu, oreka hautzi egingo dela, eta letxatelierrek dioena, zer da? Orekak erantzun egingo duela, desplazatu eta norantz. 2 mol gehitzen badira fosforo pentaklorurozkoak, erreaktibozko kantitate gehiagizkoa daukagu. Horrek esan nahi du, sistemak erantzungo duela, erreaktibori ezabatzen ero kontsumitzen dan alderantz. Hotz, eskuinerantz. Ez hori, PCl2 gastatzen dan norantzan. Beraz, horrek esan nahi du, aldaketa negatiboak ipini behar ditugula eskerreko partian. Hau da, erreaktiboei ipiniko diegu kenekiz, eta ikusten duzu oso estequiometria simplea duela, beraz dana dira batekoa, kenekiz, gehiekiz eta gehiekiz. Horrek eramaten gaitu azken lerroa osatzera. Azken lerroan ipintzen dugu, kenketak eta gehiketak eginez, beti egiten dugun moduan, orekako kontzentrazioak, hemen hasi gara, ariketa hasi da hasieratik ematen kontzentrazioak, ez da molekin hasi. Beraz, ez dugu zertan erabili behar, mol kopurua eta volumena zatitzeko. Zuzenean azken lerroan lortzen duguna da, kontzentrazio desberdinen hilara hau. Kontzentrazio horiekin oreka konstantera goaz. Oreka konstanteak adierazpen berdina du eta balio berdina ere. Baina orain ekizen menpekotasuna desberdina da azken hilaratik lortzen duguna. Orduan,
Geratzen da ekuazio berri bat. Esaten dugu, temperatura ez dela aldatzen, horregaitik erabili dugula konstante bardina, kazeren balio bardina, gorago lortutakoa, eta lortzen dugun ekuazioa, era honetan adierazten zaizu, ebazten dozu ekuazio hori, eta soluzioa aurkitzen dozu. Bietako soluzio batek ez du balio, hau da balio duen bakarra. Horrek eramaten gaitu, lortutako X horrekin, ordezkatzen dugu gure taulako azken hilaran, eta lortzen ditugu kontzentrazioak. Fosforo pentakloruroarena, fosforo trikloruroarena eta kloroarena. Azken hauek bardinak dira, biak 0,2 gehi X. Orain, bigarren atalean, esaten da, egindako aldaketa dela, ontziaren volumena 5 litroraino gutxitzen dela. Hau da, volumena txikitu egiten dela. Horrek ere, suposatzen du, oreka apurtzea, eta esan beharko dugu, zein izango dan, volumen txikitze horrek ekiko duen eragina. Zein da eragin hori? Letxatelier ere barriro kontuan hartuta, ontziaren volumena erdira jaitziz gero, zer gertatuko da? Erantzuna izango da, desplazatuko dela, gas mol gitxien dagoen alderantz. Hau da, eskuinetik eskerrerantz. Baina, lehengo pentsa bihar duguna, hori ja pentsatuta daukagu, baina pentsako duguna lehengo da volumena gutxitzeak ondorio zuzen bat dauka. Eta zein da, kontzentrazioak bikoiztu egingo direla. Volumena txikituz, kontzentrazioa handitu egiten dalako. Kasu honetan, volumena 5eraino, 10etik, 5 litroraino pasatu denez, orain volumena kontzentrazioa bikoiztu egingo da. Kontzentrazio bikoitz horiekin hasiko da gure taula barria. Lehen izan ditugun kontzentrazioak orain biderbi eginda, izango dira hemengo balio hauek. Eta desplazamendua eskerrerantz doala kontuan hartuz, eskuineko partekoak dira kontsumituko direnak, eta eskerreko partekoak izango dira sortuko direnak. Azken lerroa eratzen dozu beti bezala, kenketak eta batuketak eginez, eta eramaten dituzu adierazpen horiek kazeren adierazpenera. Kazeren adierazpen bardina da, eta gainera balio berdina du temperatura konstante mantendu dugulako. Eragiketak eginez, kasu honetan errezak dira, biderkadura nabarmen bat dago hemen, zenbakitzailean, dana atal batera eraman da, lortzen dozun ekuazio hau izango dozu, eta hau izango da balio duen soluzio bakarra, 0,11koa. Balio hori eramaten duzu, zure taulako azken lerrora, eta lortzen dituzun kontzentrazioak, eskatutakoak oreka berrian, kontzentrazio berriak bigarren oreka horretan, izango dituzunak hauek dira. Horrela lortzen duzu eskatutakoa.